Duela 2 urte izan zen. 2013ko martxoaren 17 ez zait erreixatzen diko. Jendea urduri zagon, karrikak asaldatuek somatzen ziren. Aratunet norapaitetue zagon jendia. Urrunera beiretuz, non daude? Ez, oiniken 21 minutu falta omen dire. Alaxe zioen Xorroxin irrati bidez, zuzeneko kontakizuna jarraitzen ari zen batek. Begarrie transistorean kolatu ezuen, edonork pentsatuko luke begarri galaktiko bat zuela, baino ez, transistorea zen. Gau ilun triste eta bakarti haietan konpainia ederra egiten zion transistorea. 2 urte zeramatzaten esperoan, 2 urte barnean alako harrik somatu gabe, eta jendea gogotsu zagon. Momentu hura irudikatzen pasatuak zuzten hainbatek azken gauak. Bertze batzuk lasaiago, kafetxo hartzen. Ailegatzekin, ailegatiko da, eta kiteo, alaxe zioten. Aratunet zabiltzan batzuk berriz, urduri xamar zauden, barnetik bizi izan zuten ura betitik, eta egun beresia zen beraien dako. 2 urte esperoan. Fite pastu da, Jo, bai, nola pasten den denbora. Urtetan goitigazie, bai. Bueno, euraldiek bederen gaurkoan errespetatu gaitu, Bai, behingoan. Gogoratzen duzu azken aldie? Egun txarra intzuen, Ez dakit nork eta badakit zeinek 3 egun pastu zuzten gero guatzian ezin errekuperatu. Gaur ez da itzakiarik, ordu ona, eguraldi ona, pena bakarra ez dela asteburuarekin tokatu. Ola igual bazkari doa afaritxoren bat egiten aginuen, eta giro hobea izanen zen. Oroitzen zara larun bat atxean torri zenean? Bai, duela 4 urte zen, ez? Ez, duela 6 urte uste dut. Bueno, igual du. Guk kinto besta ginuen eta ze besta enginuen. Atxean torri zen, kasik enaiz enteratzen ere. Pixiten hain itzen eta konturetu gabe kasik pasten zait. Tabiera munean ze bestondua. Alaxi zauden batzuk, bertze batzuk berriz, lanetiko orduan txe atraiak eta ailegatu berriak ziren. Batzuk hemen bertzeak aratago, mantxo karrika bazterrak jendez betetzen hasiak ziren. Txandalekin batzuk, pantalon motxetan bertze batzuk, laneko arropa aldatzeko astirik izan ez zutenik ere, bazen, zapatila, zapata edota mendiko botekin berdin zuen zerekin, baino hor egotea zen, balio zuena. Azken finean, 2 urtean behin bakarrik pasatzen da eta bertan egon behar. Aspaldiko, zein zinuen ganden egunean? Ez zinen agertu ere? Kontatiko batzut. Zu, ez duzu 10 euro pagatu, Ez baizu pagatzen, ez duzu parte hartzen gure kilometroan, Kuadrilla osoak pagatu dut eta zu bakarrik falta zara? Tori, 10 euro. Ez zinen txarra izein zu kobrador del frak bezala hitzeko. Zu, oino, ez da heldu, istendian dorko da, alaxe diote Xorroxin irratian. Banaie bada ogi erostera, gaur afaltzeko animeleko bokailu egin bar dut. Gaintzara gero, ja berando ailegatu behartzaren, korrikak ez du esperatzen, ailatiko naiz. Gan nintzen bada ogia erostera, priseka, beldur nintzen korrika pasatuko ote zen. Gibeletik urrunetik hurbilduz, uiuak, musika, zalaparta aitzen nuen. Korrika, tipitapa, korrika. Urduritu nintzen, baino ogi ere erosi nahi nuen eta okindegira jo nuen lasterka. Konturatu orduko korrikaren tropelak aintzinet segitu zuen. Nik ordaindu, ogi hartu eta okindegitik atran nintzen enzierroan bezala egunkariaren ordez ogia eskuan nuela. Lasterka animeleko esprina egin nuen. Ailegatu nintzen, atxankatue, oi bai. Merezi izan zuen Asafa Powellen pareko esprinark. Tipitapa, korrika! Hemen, gaude, euskararen alde! Ezin atxik hartu egon nintzen ondoko 20 minutuak, baino merezi izan zuen. Aurten, berdintzait ogirik gabe gelditu, baino korrika gabe enaiz geldituko.